Kaixo, arratsaldeon, gaurko eguna, gaurko hitza butanoa izan zitekeen, eta ez dago azaldu beharrik zertan, baina ez. Gaurko hitza irratia izango da, irratiaren eguna delako, eta guk ere noski lankideak zoriontzearekin batera, egun hori ospatu nahi dugu, ezta? Gogoan alduzue, Euskadi Irratiak ere egin izan ditu, ezta? Iragarki dotore askoak, horietako batean Asisko Urmeneta agertzen zen alako aparato gixako batekin, irratia entzun nahian, ez? Izan ere, Euskadi Irratia betianik gertu egon izan delako. Baina badugu beste irrati bat gurean, Gaztea, garai batean Euskadi Gaztea zena. Zuek oraindik ere Euskadi Gaztea ditzen badiozue, pentsa, zaharruno hutsak eginda zaudetela. Gaztea, oraindik ere bakarren batek aurretik Euskadi jartzen badio ere, 15. urte hurrenean kantu hori egin zuten hainbat artistarekin, Einaute Lorrieta, Gari eta gainerakoak, baina garai berrietara egokitu beharra dago. Eta egun ere irratia, telebista, Twitch, badakizue, mugak gero eta lausoagoak dira, eta badira ere bere ahotsa irratian eta baino, halako kanaletan zabaltzen dituztenak, zer eta bideo jokoen gainean aritzeko. Eta gainera, euskaraz gaur izango dugu halako streamerroietako bat gurekin, eta denon artean ikasten dugun bideo jokoen gainean. Eta latopadorakoek ere horixe egin dute. Garai berrietara egokitu beharra dago, txarrak alde batera utzi, aurrera egin, jakin toksikoa dena eta kaskarra dena alde batera uzten, eta ongi pasarazten dizun horrekin aurrera egitea. Eta haiek ere gaur, gurean izango ditugu, Karma diskarekin etorri direlako, eta zuzenean ere entzuteko moduan izango gara. Beraz, gure gaurko proposamenak hoietxek aurrena, latopadorako lagunak izango ditugula zuzenean. Gero berriz, baikugan Hunter retoriko zaigu bideo jokoen gainean aritzera, eta azkenik Xabi Donzel izango dugu Gaztea sariak ate joka ditugulako eta hoien berri ematera. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz itzokei abildua EITB. Inauteri garaian gaudela bete-betean, ostegunean abiatuko dira ezagunenak ere, Tolosakoak, Hiriburuetakoak eta, baina Felix Muguruzak lehengo astean ere iragarri zigun, ez da, sasoi horretan gaudela bete-betean, lehendik ere hainbat herritan ospatu direla inauteriak, eta berak esaten zigun bezala, inauterietan badugu lizentzia, nahi duguna egiteko eta divertitzeko. Eta horregatik gaurko taldea ere ezin aproposagoa izan zitekeen inauteri garaietarako, beraiek ere dei horixe egiten digutelako, divertimendurako. Arazoak denak alde batera utzi, eta aurrera egin divertitzera, ondo pasatzera, eta gainera musu eman ez bada, are hobez, da? Horixe, musu kantuarekin, La Topadora. Nahi duzuenean. Emango nizkizuke belarri ertzean, bagustuko baduzu espai bakoitzean, egitazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean da espai bakoitzean, txoko bat korte dizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean, txoko bat korte dizu nire bihotzean, belarri ertzean da espai bakoitzean, musu, musu, nun nahi duzu musu, musu, musu. Nun nahi duzu musu, musu, musu. Nun nahi duzu musu, musu, musu.
nun nahi duzu musu aizu. Aizu hor begira, aizu zuretzat ere badira. Aizu lotxatzen bazara, zatoz eta esan belarrira. Emango nizkizuke belarri ertzean, da gustuko baduzu espain bakoitzean, egin dazu txoko bat zure bihotzean, belarri ertzean da espain bakoitzean, txoko bat gorde dizu nire bihotzean, aurrean atzean, kopeta gainean, txoko bat gorde dizu nire bihotzean, belarri ertzean da espain bakoitzean, musu, musu. Nun nahi duzu musu, musu, musu. Nun nahi duzu musu, musu, musu. Nun nahi duzu musu, musu, musu. Nun nahi duzu musu. Musu, non nahi duzu musu. Musuak ez daitezela falta, Seguru probestu duzuela, kantua entzuten zenuten bitartean, batzuk dantzatzeko, gerria harinena duzuenok, eta beste batzuk behar bada musukatzeko ere probestuko zenuten. Batira, guztiak ere ongietorriak izango dira. Enrique Rubiños, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Zer moduz, ongi? Ongi. Zuzara normalean talderiaren bateria. Gaur epatu behar dugu anix boteiarekin gabonetan eta jotzen dugun gixan aritu zarela, giroarekin, ez? Guiroa edo? Bai, guira. Guirarekin, baina normalen bateriakin eta aritzen zara, gaur hemen bateria eta jartzerik ez genuen. Hor simplifikatu eta torria. Bai, baina bueno, horrek ere badauka bere meritua, ze ritmoari eta ere utzi behartzaio horri. Hoi da, bueno, kanta proposazan hortako ere bai, ez? Horrekin grabatu nuen berez eta... Horrekin grabatu zuen. Bai, ikusten dugu doinu dantzagarriak eta alakoak ere ekarri dituzuela orain, zu zer horri ezagututa gainera zu ere parre errexekoa zara, eta pixka horretan ari zarete, ez da, bueno, ikusitakoak gainera ze garaiak bizi izan ditugun ere, divertitzeko garaia ere badela, eta hori egin ahal izateko, Karma izeneko bigarren diska honetan, doinu dantzagarriak ez ezik alaiak eta animosoak ekarri ditu. Bai, pixka denetik da, oso diska bariatu da, baina oso enfokatuta da zuzenekotara, ez? Zuzenekotara, eta arez enfokatu goendikan, festa giroko zuzenekotara. Bai, zuei ez zaizue gustatzen etiketa baten zurruntasuna. Zuen musika etiketa bakarrean sartu beharko bagenuke, zebakizuko kazetariok gainera tentazio hori izaten dugu beti, baino ze etiketa ez, zergatik etiketa batera mugatu behar, denetarik apur bat izan badezak. Bai, egia esan diska entzutea bestik ez dago, pixkat denetari dagoela ikusteko ez, oso zaila da disko etiketatzen onbaiten. Bai, oinarria edo bizkarrezura izan lehikela eska eta regea, baina badia kanto batzuk ez dela eska eta regea inundik inora harrapatzen, ez? Elektronika puntu bat ere sartu zuen, kumbia, punka, ez? Genero desberdinekin aritu zarete, pixkat pikatzen. Entsalada bat osatu duzuela, baina segurazki zuek ere txuleto izalego izango zarete. Baitare, entsalada laguntzeko. Hoi da. Ze izan ere, bada diska ere gorazarre bat ongi pasatzeari, ez? Lehen esan dugu, lehenengoarekin zorte handirik ere etzen utelako izan, ez da? Ezin gake jatu ze jotzeko aukerari izan dugu, baina espero zana ez genuen jotze izan zen diska aurkeztu eta hurrengo ostiraren uste dutanak etxean gondela sartuta. Eta hori intentzio onarekin abiatu zinetenik, ze izenari alaxe jarri zenioten boi kontodo, ez da nik geldiaraziko nahuenik, baina esatakoa 2008ko martxuan ez da, ez aurrikuspena etzen duten oso nahi. Eta orduan egia da, pentsatzen dutan ere, ilusioa sekulakoa izango zen dutela, lehenengo diskoa zen hori defendatzearena, kafe antzokian soilik emantzen duten kontzeptua, ez? Azkenean gainerako guztiak bertan berak geratu behar izan zirelako. Hori ere gogorra izango da, bateko lako lana eta ilusioa jarri eta... Udara oso politxa zegoen, udara dataz beteta zegoen,
Eta ni benetan prentxaurrekoa ikusten nintzanen etxen gehatu behar genuen ato, esken dut sinisten ez eitz. Eta denak gainera horretzen zaizu. Bai, eta gero pandemiak pixka bat obera egin zuenean ere, beste neurri batean eta moldatuta ere aritu izan zineten. Kulturetxetan, aritu txikietan edo, baina... Kontzertu deskafeinatu haiek izan zian, da haiek egin ditun baina. Bai, ez? Baina somatzen zenuten zuek, orain esan duzun bezala, oraingoa zuzenekoetara bideratuta dagoen bezala, orduan zuzenekoetan eta zuen indar hori eta zuen puntazo hori erakusterik etzen dutela. Eutxita, hori da. Jende guztia eserita, maskariakin, distantzia batea, ordu letzan pixka surrealista dana, baina, bueno, inbarra zegoen. Bai, eta probestu zenuten hain zuzen ere, bigarren gau sortzeko, izenare alaxe jarri diozue, karma. Karma. Karo, pentsatuta, bueno, orain karma itzultzen bazaigu, ez? Ea positiboa genuen sortea orain izango aldugu. Horren bila gabiltza, ea zebultatzen den. Eta momentuz karmak eman du arrastorik? Bada, eira pixka meneatzen asuntoa, diskakin oso pozik gaude, harrerak egin ere, orduan pixkanaka lana, eta dana. Bai, eta esan duzu gainera, pixkanaka. Aipatu behar da, diska bera, iaz bukatuta zenutela, ez? Gutxurera kantuak edo bukatuta zenituzten, baina, karo, gaur egun diskoa ateratzea zari bagara, beti ere zalantza badagoelako, ez? Disko fisikoan atera, ez? Danak batera, bana, eta zuek bai joan zineten ale batzuk edo behintzat, ez? Bai, single batzuk askatzen. Bai, ze otxairako ja dena grabatuta zegoen, masterizatuta, diseinat zegoen, baina dana ateatzeko modun bat zegoen. Eta pixka dosifikatu ingenuen, pixkanaka singelak askatu, eta ja aurreko hilean ja, diska oso askatzen. Bai, ze Durangoko azokan ere izan zineten, gainera egin zenuten halako, ez da, selekzio bat edo urta bat, ez? 10 kantu ditu, bildu bat, baina horietako 5 hartu, eta diskan egin zenuten gainera edizio limitatu batean. Hori zer da, horrela, kolekzionistentzako eta harri bai, Durangoko azokan aukera genukan egoteko, diska oso ez genuen askatu nahi guendik, nahi hau genuen igual pixkat azokan doren askatu, eta esango da, zeatik ez dugu ez dugu egiten, un diseño berezi bat, gaieta berezi bat, eta... Hori lehenen sala desan dugu hori diek dia zizkamizkak. Zizkamizkak. Jendeak irentxi dezala, eta gehiago gogoz geratzen danak, harrapatzeko disko oso. Eta Durangon ere, aspaldiko partez gainera, ohiko moldean eta jendearekin aurrez aurre, hor feedbacka ere ona. Bai, politia. Durango azoka oso leku politia zerbait aurkeztuko. Oso gertu zabiltza zure zale gongatik, eta gertu pasan dut eskatzen da. Entzun dugu, musu kantua, lehen, Enriko, hau da, euskeraz argitaratu duzuen bikantetako bat. Bestean, gainera zuzer horri, letragile estrenatu zara. Bai. Lehen bateria lanetan aritzen zarela, ez? Baina, oraingoan, zuk ere sortu duzu, inoiz ez kantuaren letra. Eta pixkat bide hortatik dihoa ere, bai, hau ere pandemian sortutakoa, ez da? Baitare, bai, reflejatzen du pixkat, festa gogo hori, kontzertu gogo hori, bai alde baten eta bai besten, ez? Eta geneuzkan dana festa egeko, eta bueno, eta baina posible dugu, ez? Orduan goazen aprobetxatzea, bazpare. Funky puntu bat ere badu harrek, ez? Eta horrek gainera, ekartzen dugu gero esan dugu kumbia eta rumba eta alako doinu ikutuak ere badituztenak alkalor esaterako. Bideoarekin ere osatu duzuena, ez? Eta orain neguarekin beldurtuta gauden honetan, ez? Elurra dela eta bestea dela eta oztuta gauden honekin, zuek deia berriz egiten duzu hori, alkalor. Gaina ondartzan grabatu genuen bideoklip hori eta... Bai, uste dut orain ikusteko moduan gaudela, eta hain zuzen ere horixe, ez? Ondartzara jauzi, ikusten dugu hor, dantzan eta ere ari dela, eta gainera, aipatu behar da, bertan emakume ahotsa entzuten dela, ez? Pizka bat, 60. hamarkadako kutsua eman nahian edo? Bai, eska 60 hori du, ez, kantu honek, ez? Pizka reggae aldera botata, eta pizka hori. Bai, hori da izan duzen kolaborazioetako bat. Beste kolaborazioa berriz, Frenetikon kantuan, ez? Hor daukazude, Brigi. Hori ja, gogortxagoa, ez? Metalizatuena edo ura izango da kaso, ez? Bai, metal kutsu gehiena duna hori izango da, bai. Eta zekarri dio Brigik, abesti horren? Kriston indarra, bakizu zeagotxa daukan gizon honek. Egia esan kantainen honen argi zegoen zati hori zeinentzako izango zen, ez? Hasieratik pentsatuko, hemen Brigin ahotsa gatuko zen getuko. Eta nola laguna daukeun da, beti apuntatzen da dana, eta oso erreixa izan zen dana. Normalen kolaborazioak eukitzen kolaborazio gehienak lagun artekoak izaten dira. Bai, zeu izuen taldean ere igertzen da lagun kuadrilla handi bat zaretela, ongi pasatzera ateratzen zaretena. Eta hortan gainera ardi beltza zuzara, giputxia zuzarelako, baina zakoak naparrak izan da. Norbaitek jarri barko horren bizkatut,
Nafarra oso urruti ere ez duzu, ez? Gertu antzean beti ere. Baina bai somatzen da, eta hain zuzen ere, marea eta hola, noski, Iruña eta Iruñeko giro hori ere azkenean, bat zerelako kontuetan daudenak elkarren laguntza beti izaten. Bai, beti izaten da, arrexa izaten da. Esan bezala, otxikiakon zeituna pintatu zen. Orduan, konbentzitzen lan handirik etzen. Zan zeituna animatu zen. Gaina bertan, Iruñan bertan grabatu genuen, Albertoren estudioskan, eta gertu zeukan. Eta ez esan zenioten, vamos primo? Hori da beste kantuetako bat. Bai, bizan zan lehenengo singela. Bai, lehenengo singela, eta itxuraz gainera orain ikusiko dugunez, danak Katrinaz mozorrotuta. Hau bai, Tolosan, gure zirkuan grabatuta. Bai, gure zirkuan grabatu genuen karpan, bai. Iker Galartzaren zirkuan. Bai, Ikerri deitu eta zen inungo erazik egon. Beti deitxe dituzunen, beti horreztasun euskak izan hori egoteak. Ate irikitzen dut, bueno, hemen daukezu karpa, alditxeako nitxi, eta hola izan zan. Eta zuet Katrinaz. Katrinak badakigu direla, ez? Mexiko honetalako kulturetan, hildakoekin eta ibiltzen direnekoak. Zuek hilik ez, zuek bizirik zaudete, atera zarete gainera eta somatzen daizue bizitzeko gogoz gainera, ez? Zuen esan dugu bezala momentua eta aprobetxatu behar dela. Alaxi esaten du, ez? Dame pan, dame circo y una gran canción, dio letrak. Bai, una gran canción, nire ustez ala da, ez? Vamos piu kantago, gaina oso motibagarria da eta oso alaia eta festa girokoa, ez? Orduan, punto lokura edo du, baina... Zuen kontzertuetara gerturatzek arriskua dauka, ez? Dantzan oso trebea eztenak berbada lanak izango dituela komediak. Bueno, iunpetan noten da, osea que... Disimuloan geratzen da, ez? Lotxa gutxi, hori da, bai, argi gutxi noten da. Esan dugu, bai, aurrera begirata, baina beti ere hor badago, ez? Ba, lo sombra del ángel caído esate baderako, ez? Ez dut, gogoetarako eta osnarketarako ere hartzen duzuela, eta letre, ez ala denak atxondo. Hala da, bai, hori hitzaitu du pixka tentazioetaz, eta ingurun dozkon tentazioetaz, eta hori, eta profundat ere badia. Eta tentazio hiei nola egiten zaie iskin? Bueno, igual ez zaie iskinin behar, ez dakit, auskalo, bakoitzak aukeratuko du. Eta behar bada, indarrez eta ato babela egin behar da aurrea, ez da? Ze hori da kantuetako beste bat. Bai, beste kantuetako bat, bai, oso rock argentinoa da kantagonetzako goiti bera, ato babela hori, ez? Bertan ere bilagun argentinara duztagu kantatzen, da... Bai, Argentinako zaletasuna lehendik ere baduzu, bat berdelako gainera, taldearen izena ere berez, ez? Hango talde baten kantu batetik hartutakoa. Hori da, bai. Gaur deskubritu dugu taldean asko, baina topadora bera zer da? Karo, guk topadorari eskabadora deitzen diogu, ez? Bai, eskabadora, Argentinan bai, ala da, bai. Eta taldearen filosofiarekin ere bat datorri zena, ez? Aurreti dagoen hori, aurre hartu. Aurrea, eta beste aldetik ere eskar batu pixkoa, ez? Eskar batu, eskarekin gaina bakatu. Hori daukazue oinarria. Bai, oinarria bai. Dugu etiketa jartzea zaila izaten dela, bakarren batek pentsa dezake, garai batean bai, eskataldeak, iaia herri bezain beste zeudela, ez, Euskal Herrian. Baina, gero ez dakit, patxalaldi bateo izan ote den, baina zuek uste duzu ez, oraindik ere baduela bidea. Bueno, guk itxeduna, nola ez tan eska ez dara uztartzen dugu beste estilo batzuekin, ez dakit. Azkenean gure gustoko zerbait egiten dago ez. Ez guazitea diska bat ola edo diska bat ala ez, diska bat ateatzen joten dana, bost musikari garea, bost musikari horiek gustu desberdina dauzka, hori dena koktelaten sartu, eta holako diska bat ateatzen. Eta azkeneko hitza zeinik izaten du, Enrico? Bueno, denon artean, diskutitzen ikasi du, inbestu urteetan, ia bakoitzak zer esako duen. Onerako eta txarrerako elkarrez zautzen zareta. Hori da, bai. Eta ala beharko du, ze badakit orain martxoan gainera furgoneta batean sartu eta lau egunez Suiza aldean ibili behar duzuela. Eta holakoetarako komeni, danak ondo moldatzea. Beharko, bestela, kilometro asko dira eta ordu asko dira karreteran, bera. Eta Suizan zehaz motan zabiltzate? Guaindik ez zehazteko da, baina beti iken dugu antzera ibiltzen da. Sede Luzernan, Zuritzen, Brengarterren, han badao zirkuito bat ola areto batzuna beti ibiltzen garena. Guaindik info zehatza bialtzea falta zaigu, ze suizok izan baina ordik karibinok emateko ez. Patxada zartzen dute dana. Behaiek argi dauke bagoazela, orduan... Bai, kontua da eskalariak eta bendetaren garaitik eta ere ezagutzen duzuela. Hori da, bai, zirkuito berdina eta hori da. Epatu behar da hori bai, bigarren diska honen kontzertu bira Madrilen hasi zen dutela, ongi joan zen Madrilgoa ere. Ondo bai, hangar 48 garetonen ginen, enganchados taldearekin, behir lehenengo kontzertua zen, eta nibilinean areto politia zen, oso koskeroa. Zentro-zentron zegoen, eta oso kontzertu politia zen zen. Lehenko asteburuan Zorrotzan izan ziren gaztetxean, ondo, joan zen gura ere. Hotza, baina, bueno, Madriden baina hotza go, ze Madrideko azulo bat zan da. Hoi da, beharko. Eta asteburu honetan izango zarete sopelako inauteritan. Sopelako inauteritan, hori da, bai, mozorrotu, marko du. Mozorrotu.
Baina ez duzu mozorro bat jartzen, edo lehen esan duzun bezala, ez? Zuek autentikoa zarete barrutik ateratzen zaizuena dalako, ez? Baina bat holtza gainean jartzen denean behar du ere, bai, ez? Gaur gu jarri gaituzten bezala, hola, laranja kolorez, zuek ere bestelako mozorro bat edo jarrita. Bueno, mozorroa jarrera azkenean, ez? Eszenarioan atezezenan, atea behar zu danakin, ez? Jarrera, dan emateko jarrerakin, eta pixka transmititzeko intentzio horrekin, ez? Eta itzorduen errepasoarekin amaitzeko martxoan ere, Iruña Rokean. Etxean, zariko dira. Oso festival Horri presio gehiago ematen duen, edo... Nik gutxia naiz. Niri gutxiko, besteak agian eukiko dute, etxetik oso gertu gaude, baina... Etxetik oso gertu. Bai. Izan ere esan dugu, bigarren diskoa dela hau, lehenengoarenaren penatan geratu, eta orain berriz, bigarrengoa defendatzea, jakinda orduan ere jende asko itzorduak apuntatu da izango zituela, ez? Zuzenekoetarako, eta orduan dastatzerik izan ez zuten menu hori, lehen esan dugun entsalada hori. Bai, montan menu doble edokia. Menu doble. Izan ere, hor argi dagoena da zuen kantuak eta horretarako direla, ez? Ongi pasatzeko eta zuzenean entzuteko eta indar horretaz pixkat baliatzeko. Hori da, dudik ez. Aspertu ez da inor aspertzen zuen kontzertu. Nik uste dut ez. Gu behintzat ez. Eta aspertzen bada, pala, eskabadorarena, topadoraren pala. Eta baztertu. Hori da. Bai. Bueno, basaretan topatuko dituzte, zuen 10 kantu horiek, ez? Batzukola gainetik eta aipatu ditugu, baina 10 dira azkenean kantuak, CD-an ere horra aurreka horiek ere eskuratzeko moduan, eta adi jarrituko dugula ba, zuen kontzertuak eta non diren, eta batean eta bestean zuen arrasta segitzeko. Eskerrik asko Herriko. Mi esker. Eitsi horri. Vale. Aurrego batean esaten zidan saioaren ikusle batek zenbat ikasten ote duen itzokeiri esker, eta egia da, baietz, bertuteetako batek, badela, saio honek duen bertuteetako bat, zen nire honek ere asko ikasten dut, eta esaterako ondoren ikasteranoa, momentuz behintzen niri nahiko arrotza gertatzen zaidan gai baten gainean, eta susmoa daukat ikusleen artean ere antzeko zerbait gertatuko dela, baina jabetu ere jabetzen gara eraberean, gure inguruan gero eta jende gehiagok duela bideojokoetarako zaletasuna, eta orduan uste dugu zerbait galtzen hariko garela. Eta eskerrak badenik jendea, tarteka hortan ere argia jarri nahi digunik, Arratsaldeon. Ze mentxari naiz ez dakit nola aurkeztu beharko zintuzkedan. Baikugan Hunter, edo beretako izena ere esaterik baute dugun. Izena basundu, bai. Bai, ez da, eta bestela Oian Bedoia esango dizugu. Ze azkenean mundu horretan aritzeko eta bai batek behar du ez izen bat, ez? Nik bat edo, horrek ematen diolako... Batzuk izena erabiltzen da, bai. Batzuk izena erabiltzen dute. Baina bai, normalien ez izena erabiltzen da. Eta ez izen hori Baikugan Hunter nondik dator, ze Hunterrek pista ematen digu, ez? Eiztaria edo. Egiz esan, esteko esan nahirik. Osea, egun baten, justo, kanala sortzeko egun berdinien, izenak pentsetan ez, eta erreferentetzat beste youtuber batzun izenak eukinda, sortu zen izen hori, baina esteko esan nahirik berez. Osea, bai hori ikusi aldugu beste streamer batzun edo beste youtuber batzun izenetan, baina berez esteko esan nahirik. Zuk esan duzu, kanala sortu zenuenean, ze zure pista alaxe iritsi zaigu ikusi dugulako sarean, badela kanal bat euskeraz, zorionez, bideo-jokoen gainean ere aritzeko, ze esanta esan ari bagara, euskerak iritsi behar duela esparru guztietara, bideo-jokoen gaian, pentsatuta, segurazki beste hizkuntza handiek pixo handiago dutela, ongi dagoela, euskerak ere bere txokoa izatea, eta horregatik zoriondu nahi genizun, egindako aukera honengatik. Zezuk zer horrek garbi izan zenuen, euskeraz egin nahi zenuela? Bai, sortu nabanien, naban bebai, nire gurasukaz berbaz, ez ere baten, ez toztien itzi, ze oso gaztien nintzen ez, gainera, YouTube ikusten neguen nienez, eta sortzeko gogori sortu zanien oso gazti nintzen. Baina, itzi hostien nien eta engendun berba, ea zelanen edo zelan kudeatu hori. Eta, eurek animatu hostien euskera segitera, da ideo hona gitu diaten, ze nire referentziak izen ziren gaztelerazkoek edo ingeleseko
streamerrak bebai, asko dauz, ez? Igual hizkuntza nagusi ingelesa dalako. Eta euskerako referentik, oinarte, ez doaz haukin, oin bai, badauz beste sortzaile batzuk, baina ez doaz haukin, eta hortik proposamen horretatik, baina ingo dugu euskeraz, eta proposamen horregatik sortu zen, hain zuzen ere, zure proiektua, eta iragarkita guzti gainera, ikusiko du. Zure bideokoen showa, euskaraz. Dagoeneko, bideojoko eta euskaraz aritu gara, baina showetik ere behar du, ezta batek kanalean, baldin eta nahi baditu jarraitzaile izan. Bai. Ze ikusgarri behar du ez, alakoetan, irudiak eta ere laguntzen du. Bai, azken ikusentzunezko bada. Eta begietatik sartu behar du, ezta. Hor ikusi ditugun gainera, eta bain zehaztuko ditugu, baina horri gertzen da, irudi potenteak direla, gogortxuak, askotan gainera bortizkeriarekin eta lotutakoak direnak, eta hori izango da segurazki bideo jokoek daukaten ospetxarraren arrazoietako bat, gero ikusiko dugu zuzen baterainokoa edo ez. Baina zuk behintzat erabaki zenuenean ez, euskeraz egin behar dut, esan diguzulen, gurasoekin eta hola, baltzen nuen beste referenterik edo zeinen antzeko kanal bat edo egin nahi zenuen? Hasiera batetan, YouTubek booma ez, okintzan momentu horretan, hasi ziren YouTuber handiak agertzen gaur handizenak dienak. Guztioi burura etortzen zaiguna, Ibai, ez? Baina Ibai lehen hau nik esango nahan, igual Vegeta, Will Rex eta El Ruiz bezalako horrek hasierako referentak, ez? Oin Ibai oso referente handi bat da, eta gauza berriak indauz, formatu berriak, baina hasi nintzinen niretzako lehenengo referentak izan ziren Will Rex, Ibai, Will Rex, Vegeta eta Ruiz bezalakoak. Horregatik hasierako edukia gameplayak ziren, ez? Hauek gameplayak egiten zituzterako. Gameplaya ez dakin antzako, jolasten dozu nien, komentatzen dozu, ez? Ikusten zabizena, edo, beste zoze komentaren nahi bodozu, bai. Esan ezagun, izango litzakela erretransmisio moduko bat, ez? Partiduan edo futbolean ikusten dugun bezalaxe, zer gertatzen den, esatariak kontatzen duen bezala, zuek egiten duzu hori kontatu bideo-jokoaren gaine. Hori da. Eta gainera, gero, hori YouTubeen kasuan, baina Twitchen kasuan bai, beste zaugarri bat deku ekuazio hortan diela jarraitzaileak, zuzenean izaterakoan, jarraitzaile horiekin dekozu zuzenean harreman bat, elkarrezketa bat sortzen da, orden hori bebai gameplay hortan sartzen da, orden gameplaya geratzen da... Bai, dauka interakzio hori, ezta? Chat moduko bat, non momentuan zuk ikusten duzunaz gain, bestek galdetzen dizutena edo aipatzen dizutena ere erantzuna alduzun, eta... Hori da, bai. Beraz, zu, erderaz esaten den bezala, fraile antes que cocinero, zuzer horri ere konsumitzaia handia zinen, zuzer horri... Bai, hortik urten zan sortze gogori. Oso gaztetatik hasi zinen? Bueno... Hasiera baten ezausten ezetz, eta gero ja urte batzuk pasatu behar izan zen, bai eskoa aukiteko, baina hasi ondala 5 urte. Zezen bat dituzu orain? Ointzo gehi. Orduan gazte. Bai, gazte. 15 urterekin gazte. Baina garbi zenuen hor bazela zerbait ez, erakartzen zintuen. Eta gainera edizioa gustatu eta beti, eta bideojokoak edizio, eta gainera bideojokoen inguruen berbaitea. Eta ikasiera alaxe ez da, ikusentzuneko ikasten ari zara, ez? Mundu hau ere erakargarria zaizulako, eta... Ze ikusentzuneko bat gehiago ere bada hori, ez? Eta hori guk esan dut bezala zaharruno geratu garen hoi, oraindik kosta egiten zaigu pentsatuta, irratia eta telebista. Baina eske orain gero eta gehiago ere badira bestelakoak ere bai. Hori da, beste formato hauek, ez? Streaminga, YouTubekoa eta bideojoko bai, ikusentzunezko beste entretenimendu era bat da. Azkenean, hasi diez jotzen sinematografikora, bideojoko asko beste era batetan ari diez gauzak egiten, narratiba kontatzeko era konkretua deki, eta bai, beste era bat. Bai, ze epatu duzu esate baterako ez da, aste honetan ere hitz egin izan dugu Last of Us telesaia, mundu guztiak telesai horretaz hitz egiten duela, baina abia puntua ere alaxe dauka, ez da, bideojoko batetik. Eta orduan gero eta lausoagoak dira mugak. Mugak, hori da. Azkenen, karo, 2013 urten zan joko bateko serie bat da, eta ikusi da, zelan bideojoko baten narratibatik ataraldan serie bat. Orduan, bai, badau materiala, egin leke.
Eta zuk esan duzuna, joku bat ona izateko, ze behar du bat, zinematografiko puntuari baldin badu, erakargarrikoa izango da? Niretzako gutxienez, bai, baina bai, hori da, historio potente bat, ez, eta zinematografiko gara jotzen baldin badau, asko sobeto, niretzako gutxienez. Eta gidoia? Gidoia, bai. Ze gidoirik ere bada? Bai. Ez da alegia parean dauzkazu gaiztoak hil behar dituzutak Hori da, badau gidoi bat. Eta gidoi hortan sartzea eta erresa da? Nire ustez, bueno, segun ze joku, baina The Last of Us bezalako joku baten bai, borkiltzen zara guztiz. Deko historia kontatzeko era oso on bat, pertsonaiak oso garatute dauz, da horien arteko interakzioak oso sakonak diez, eta serien ikusten ari gara, ze oso ondo da bizera ematen, jolasa seriera. Bai. Eta batek arrakasta izateko alako joko batean, jokalari ona behar du, zortea izan behar du, buruan garbi behar du historioan nondik doan, eta... Bueno, nik uste dut ez dela aukin bier ezagutzarik bez, jokuetara jolasterakoen. Egize da igual batzutan zai ezen aldala, ze mandu ebe bai komplikatu izan aldan segun norentzako, baina nik uste dut edo zinen jolastu aldagoela. Zinen jolastu alduela, ezta? Zure kanalari begiratu bat eman ezkero, ikusten dugu atal desberdinak ere izan badituzula, ez? Nola daukazu egituratuta kanala? Alde batetik lehen komentatutako gameplayak, hasierako erreferente horietatik hartuta, da labori. Jolasera jolasten duzu, komentatzen duzu hori dana, eta beste alde batetik gameplayak dekoaz Twitch plataforman egindakoak, dugu YouTube eta Twitch, dila zuzenekoan egindako gameplay edo bideoak, eta beste alde batetik dugu analiziak. Oin erabaki doan formatu barria dela, eta analizi horietan nik ezagutzen doazen jokuen inguruko azterketa bat egiten dut, historioa eta jostagarritasuna, hau da, jolas horretara jolasteko era hori aztertuz, ez? Eta horren arabera egiten duzu, zure kritikari batek, jatetxe bateko kritikariak egingo luken bezala, bakin Michelineak ematen dizkiozun edo ez? Eta hori beti argi izan da, zure iritzia dela, ez? Lehen esan dugun bezala, persona bat egiten duzunean, azkenean ikusten duzulako persona horren iritziarekin ere bat etorri daitekela zurea, ez? Edo gutxi gara zaletasun berdina bituzula, edo nolabait ere katedra ezartzen duzu, ez? Esaten duzu, bira, nire ustez hau da. Ez da zetan hona izin behar, baina karo, da, iritzi pertsonala. Hori da, iritzi pertsonala. Eta orduan pentsatzen dut, norberak ere beretik asko jartzen duela. Nolait biluztu ere biluzten zarela, jendearen aurrean, ari zarelako zure barrukoak, zure iritziak, zure gustuak ezagutzera ematen. Hori da, bai. Azkenin horrelako analizi bat egiterakoen, izeda, batzuk igual ez dauz akorde esaten duenarekin. Bestatzuk bai, baina horregatik esaten dut, azkenin analizi pertsonal bat dela. Nire bideotan saiatzen da hori argi izten. Izan ere, orain azkenekoan ikusi dugu Hi-Fi Rush o Hi-Fi Rush, edo horren gainean egin duzula, ez da? Bai, lehenko guni bintzen zuzenean, eta dekot pentsauta horren analizi bat egitea. Oin urten da joko barri bat da, eta, bueno, presentatzen dozkuzen jostagarritasun edo jolasteko era horrek, oso interesgarrak diez. Ze bi generoen arteko nasketa oso berezi bat egiten dau, erritmoa eta burruka horiek fusionatu egiten dauzelako. Hau da, zuk burrukatzen duzunean erritmo bat jarraitu hartu, musikaren erritmo bat. Orduan, jotzen duzunean, Orduan, belarri ere ona behar du, erritmoa segitzeko. Bai, baina laguntzen dut, izan jokuek laguntzen dut, ni bai erritmoarekin, batzutan ondo, bestatzutan zartu, baina bai, jolasak laguntzen dut. Orduan beti ez da gaiztoa hiltzea. Zeren esan dut, bortizkeriarena dela, bideogokoek daukaten ospetxarraren segurazki arrozea hundietako bat, ez? Beti dagoela bat bestearen gainetik, kompetibitatea bultzatzen duela, eta ez direla balore oso onak esango du bakarren batek. Hoien aurren nola ingo zeniek ezu kritika hoiei, uste duzu badutela arrazoirik edo? Nik uste dut, eske genero asko dauz, orduen ezagutu behar dugu apurua da katalogoa, edo azkenean zinearen oso antzeko da, zinean bebai badauz pelikula bortitzak, seri bortitzak, eta horrelakoak, baina apurua begiratzen baldin badugu, ikusi aldugu genero desberdinetan, gauza desberdinak topatu aldugu zela. Eta batzutan behin, nahiz da jolasak bortitza izan edo bortitza emon, ez gara hortan geratu bier, bebai, geratu behar gara, gidoi hortan, ez, narratiba horretan, eta pertsonaiak zer kontatu nahi dozkuen. Gu bezala, tutik ez dakienarentzat, orain hasi beharko banu, nondik hasi beharko nuke, Mario Bros? Ez dakit. Errexenak edo, ez? Nik ustot, aztekotan, zinean gustatzen jatzuna, bide jokuetara eraman. Zinean akzio eta aventura gustatzen baldin badetzu, horrekin probatu. Saiatu horrekin. Eta gero kanalak, zure kanala bilatu, eta hor pistak izango ditu gehiago ezagutzen. Ezin leke. Esan dugu euskeraz eskaintza askorik ez dagoela sarean, ez da? Ointxe eskaintza gehiago dau, ze Twitchen adibidez oso komunitate hon bat dau, eta gainera streamer desberdina dekoguz, bakotzak bebai hori egiten dau bere estilora, ez bere jokuek dekoz, eta eskaintza bat badau, ointxe bertan eskaintza gero tandiagoa, undione
txikia da, ez da beste hizkuntzen bezen besteko handia, baina gutxinaka bagabiz. Ari da pixkanaka, gero hor komunidade bat ere badao, gamer hauntxia edo datorkigu guri burura, ez? Bideojokoetan eta euskera zaritzeko zaletasuna bultzatzen ari dena, edo Durangoko azokan eta olakotan, eta ez? Bai, nik momentu baten ezagutu nabazen, ze, karo, nire hasi nintzen nire bideojokoek, nire bideoak ezin oso ikusgarriak jendik ezabazen ikusten, ez? Eta gamerantzeak bai moten dutzu errestasun bat, zeurek deki, webgune badeki, albistek egoten da biez, eta badaki opzio bat, zuk bertara zure gameplayak egoteko. Orduan, heldu alzara... Eskaparate gixako. Hori da, orduan nik uste dut egiten da lana oso garrantzitsua dela, ze, gauza gehiago egiten da bez, baina niri asko lagunduztan horrek. Orduan, oso garrantzitsua egiten da bila. Eta hor gero sareak josiko dira pentsatzen dut, ez? Zuen artean olako komunidadeak, edo behar bada lehendik ezagutzen ez zinetenak, ezagutzen gara, igual eduki egiten dugu batera batzutan, hori, batez ere Twitchen dagoen komunitatea oso darako, eta batzutan igual zuzenekoak egiten dugu, bi pertsonen artin edo, bai. Zuk zer horrek badakigu mangarako ere baduzula zaletasuna, ez? Japoniako, ez, kultura eta etxezizutatzen eta... Bere momentu nagoen hurbilketa bat, eta badeko puntu erakargarri bat, baina, momentu honetan ez dut asko kontsumitzen, baina bai izen dute hurbilketa bat. Bai, ez? Piskat, iruditzen zaigulako askotan mundu horiek ere piskat paretsu edo egon daitezkela. Bai, batzutan kontzitzen dabe, batetik bestera, ez? Pausoa edo gerta-gerta daitekela, ez? Bai, batzutan holan da, eta joko asko Japoniatik urtetan diez. Orduen, badekie, antzerakoek di hortan, ez? Bideojokoek asko egiten diez Japonian, adibidez, oindala gutzik indodan bideojoko baten analizia Death Stranding, bere zuzendaria japoniarra da, eta giza da, jokoa nahiko bitxia dela, baina bai, hori, konektituta dauz. Zenbat ordu ematen dituzu egunean bideojokoetan? Ointze zainbeste, txikitan gehiago, ointze zainbeste, baina... Baina ikasketak eta bat, eta beste eta denerako ez dago astirik, ez? Hori da, baina ize da, jokuek luzi dira. Batzuk igual izan aldiez, batzuk 10 ordukoek edo gutxiagoak izan aldiez, eta beste batzuk igual izan aldiez, bastakit, 50, 1 ordu. Eta engantzatzen dute, adizioa sortzen dute, ze hori da ospetxarrerako beste, ez? Adikzioa ez nahan esango, azkenin, zineman be, adikzioa be, nik uste dut ez dauela. Osa, jenderi guztetinako pelikulak ikusti, baina adikzio bat ez nuke esango. Ez nuke esango. Eta buruan badaukazu urrungo erronka edo zein izango den oian? Badaukazu buruan beste zerbait? Podcast bat izango. Podcast bat egingo alduzu? Bai. Euskaraz hori ere? Bai. Beira. Bideojoko inguruko, igual berrien inguruen berbaiteko, eta bai, nik uste dut podcast bat. Beira. Bueno, adi jarraituko dugu. Gaur bintzat zertzela batzuk eman dizkiguzu, eta lehen esan dugu bezala, eskertu behar dizugula, euskera ere, eremu horretara eramatearena, eta batez ere hor, barruko hori, besteekin partekatzeko eskuzabaltasun hori. Beraz, eutxi horri oian. Eskerrik asko. Zuei. Beste gauza egiten ditugu elkarrekin, eta denbora libre pila bat dugunez, esan genuen, guazen podcast bat egitera, eta podcastetik gehiago du, postetik eta humoretik aritzen garelako, gure egunerokoan eta gure bizitzan. Nolako izango, nolakoa? Nik uste behar dugula gai bat eguruz hitzein, eta gero gai hori landu, gure iritzia eman, gure ikuspuntuak eman, eta gero igual gombidatu norbait. Bai, horrei buruz hitzein, ez betiko elkarrizketa horiek. Ez, sozuak, eta ez, nahi deuna... Zuri ze gustatzen zuzua, ez, pixka bat, arpa jotzen. Arpa jotzen, ez podcasta. Ez, aurkezpenean esan zuten bezala, podcasta izango da, zetaz, poza zabaldu nahi dutelako, eta ez dakit, badakizuen mirari ere gurean ere izaten dela, autora ez gaituko midatu.
Baina tira, eskerrak guk mendekurik eta alakorik ez dugun, baina behira, egokia iruditu zaigu gaur ere hori aipatzea, esan ari garelako gaur irratiaren eguna dela, irratiak ere aldatu eta eraberritu behar badu, podcastek ere izango dutelako zer esanik, eta irratia zari garela, zertxo bait ere badaki gaztearen zuzendariak Xabi Donzel, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz ongi? Oso ondo. Landalan hariko zara? Bueno. Ze saltxatan sartzen zaren zu, Sartzen gara, bakizuzuk. Sartzen gaituzte apur batzutan. Gustatzen zaigu, baina oraingoan dakarkizu festa baterako gonbitea. Bai, zara aspertzen. Lehen topadurakoekin ere alaxea ditu gara, festa gogoz eta gozez bagaudela, ikusita nondik gatozen. Bai. Eta ni uste dutalako gonbidapenak denak ere gustora hartzen ditugula. Bai, gazteak azkanengo gaztea sariak pandemia betean egin zituen, 2008an egin genituen. Eta ordutik bageneukan zerbait egiteko gogoa, baina, bueno, antolakuntza falta eta denbora eta, en fin. Arantzatxoa ere bai, 30. urte-urreneko ospakizunak ere alaxe joan ziren, pandemia garaian bete-betean, ez? Eta orduan ere alegin batzuk egin zen ituzten. Badakizuzuk, egin genituen gauza pilo bat, gaztea 30, kontzertu sorta hori, pandemiara egokitu behar izan genuen. Baina, bai, oso pozik nola atera zen, eta nola atera ginen ere bai, irrati bezala garai hartatik, ze, bueno, en fin, etxetik lan egin behar izan zen. Bai, baina eutxi zitzaion, eta uste dut hori jendeak ere eskertu zuela, ze hainbesteko albiste uoldearen aurrean eta entretenimendua ere inoiz baino beharrezkoagoa zen, eta horre esan dezaket, gazteako langileek betidanik argi izan zutela, horri eutxi behar zitzaela, eta horrekin beti eskertuta egongo gara. Baina gaur gaztea sari ez hitz egitera etorri gara, beste mentxe daudelako, eta iragarri ere alaxe iragarri dituzu, sekulako promoarekin, begira. Euskal Herriko zeruan, meteorito bat ikusi dugu azken egunotan. Ze hostia. Meteorito hori lurrartzera doa. Eta gaztean lurrartuko du. Gaztea sariak 2023. Martxoaren 2an, Bilboko Euskalduna Urban Halletik, zuzeneko emanaldiak, sariak eta sorpresa ugari. Galdu ezingo duzun gure musikaren festa handia. Gaztea sariak 2023. Hortzen, galdu ezingo duzuna, edo galtzeko arriskuan egongo zarena, baldin eta sarrerarik eskatu ez baduzu. Ze, lehengo astean sarrera gatera, eta zer, egunean bertan. Abisatu genuen, sarrera desente jarriko zirela salgai, baina demanda handia zegoela, guk nabaritzen dugu, entzulekin eta badaukagu bide asko irekita, WhatsAppa eta bar, eta alaxe izan zen, 3 ordutan sarrera guztiak agortu ziren, eta bero orain zer egiten dugu. Bueno, baina oraindik ere asmatuko duzu aukerarik seguru, ez? Gerora dagoen eskuratuak eskuratzeko. Ikusi dugu Euskalduna Urban Hallen izango da eventoa, eta bueno, ikusten ari gara foroa nola handitu, eta izan daiteke, azte honetan edo hurrengoan igual zerbait gehiago jarriko dugu. Salgai izan baino, salgai ez da, 0 euro da. De balde, baina bueno, sarrera baskuratu behar da, Euskaldunaren webunean, pixkata foroa kontrolatzeko eta gauza hauek. Joan edo ez joan, jendea urduria egongo da, baina urduria egongo dira izendatuak. Eta horiek ere dagoeneko denak badakizkigunez, iruditzen bazaizu errepasatu egingo ditugu. Eta hasiko gara disko honenaren izendapenekin. Ea zein dauden izendatuta, aurtengo disko honenaren sarira. Hauek dira izendatuak. Merina Gris, zerua orain. Olaia Intziarte, lehengo lepotikan burua. Bulk, ez da. Zea maiz, Adore Kemena Kuraia. Eta Willis Drummond, ala ere. Ikusten dugu hortzadarra koloretxoa geratu dela, Xabi, ze ikusten ditugu batzuk badirela klasikoagoak direnak, eta beste batzuk iaia hasi berriak lehenengo lanarekin. Bai, gaztea justuki hori dalako, ez? Gaztean badaude hasi berriak diren taldeak, eta bapatean, gaztearen auskoagatik edo ez, baina bueno, gaztearen auskoarekin, lortzen dutela sekulako sona, eta badaude klasikoagoak ere bai, doinu rockeroagoak, poperoagoak, elektronikoagoak, denetik dago. Bai, hor ikusten da gainera, azkenan gazteak egiten duenaren apustua hor badagoela, ez? Eta klasikoekin batera, berriak sartzearekin batera, batzuk besteak prestigiatu egiten direla, ez? Eta hor... Eta nazioarteko kantu entzunenak Euskal Herriko talde eta bakarriri berrien pare jartzea, eta hori da gure
gure rolloa, esango dugu. Momentuz ez dizut zure iritzirik eskatuko, zezukin hila egitea izan diteke arriskutsu xamarra baldin eta gero horiek irabazten baldin badute pentsa dezakegulako susmagarria izan dela. Baina ez dugu esan, gaur bertan jarri dugu dagoeneko bota emateko aukera. Hori galdetu behar. Orduan, ez dago nire esku, nahiko nuke, baina ez dago nire esku. Baina bakizu gero beti susma nola horregaten den, susma usatze aldera ez dizut galdetuko, baina hori da, bozka gaurtik aurrera eman daiteke, eta hortarako jo behar da gaztearen webgunea. Hori da, itv.eus/gaztean, 7 kategorien hautagaiak daude, fandom onenari saria ere botatu daitekelako, baina esan dakoa, martxoaren 2an, jakingo dugu, zeintzuk diren irabazleak. Entzun dugu, disko honenaren aukerak zeintzuk ziren, eta orain abesti honenaren entzun dugu. Abesti honenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. Zetak eta Erramun Martikorena, itzulera. ETS, abuela maitea. Eduna zazu eskutik, soilik zudakizu bezala. Bulego eta Amaren, ezer ez da berdina. Ezer ez da berdina, gure kantu gordinak. Olaia Intziarte, B klasekoa. B klasekoa izatearen komplejurik bat ere. Eta J. Martina, Amore. Eta bestietan ikusten ari gara Doncel, fit asko edo kolaborazio asko dagoela, hor bada elkarlana nunbait musikarien artean, zeuietako asko eta asko badira kolaborazioak. Bai, eta ondo etorriko zaigu gainera galan horrelakoak ikusiko ditugulako ez dut gehiagi aurreratuko. Lako sorpresarik ere izango alda. Hype pixka sortu behar da horrekin ere bai, baina galan ikusi dugu, emanaldiak egongo dira. Euskal talde, bueno... Jaipa nire amarentzat da, hola ikus mina eta sortzea, ezta? Bai, hori, pixka, amua bota behar da. Hoi da, bestela bakizu ezer txarra hotetan, ez aldrebes, emozioa, ez, hor pixkat espektatiba edo espektazioa sortu behar da. Ikusi dugu zeintzuk egongo dira, Neomak egongo da, ETS eta Sun egongo dira, Merina Gris ere bai, eta gero Bulegoren kontzertua egongo da amaieran, bueno. Eta seguru horiek ere zuzeneko onak eskainiko dituztela, eta iruditzen bazaizu zuzenekoen atalera joango gara, a ber ba. Zuzeneko honenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. Dupla. Izaro. Chill Mafia. Gatibu. Eta Neomak. Lehen esan badut hortzadarra ugaria eta desberdinak geratu dela, horrela ikusten dugu, denetik dagoela, Bai, gainera, esate izu, saiatzen gara, Karo, hau da, 2022 urtean, gurean entzutetsuenak izan ziren taldeak, gure ipatzeko gala bat, ez? 2023 oraindik asko falta da, eta gure asmoa da, hemendik aurrera Gaztea sariak urtero egotea. Baina esan dakoa da aurreko urtera begira jartzen gara, eta ikuste talde hauek izan direla guztion ahotan egon dire. Bai, guztiek merezi dutela, irabazi bakarren batzuk irabaziko dute, eta gero euren kurrikulumean ere arro ala erakutsiko dute. Ze ona etortzen diren taldeetan beti jabetzen gara, beraien fitxetan eta garbi duten dutela, Gaztea sariaren bat irabazita badute. Guk arro-arro, bereek arro-arro esaten dute, baina guk ere arro-arro esaten dugu, Ze talde batzuk bai ikusi ditugu, azten, hemen, Gaztea saritan, maketa lehiaketatik batzuk, Gaztea saritara, eta artista berri izatetik, artista esain berri izatera, eta, igual diskonenaren saria irabaztera, eta... Lehen ikusi dugu, zuzenean neurtu behar izaten dula talde batek eta kantari batek askotan bere talentua, baina gero eta gehiago, eta lehen bideo-jokekin eta aritu garen bezala begitatik ere sartzen zaigu musika, bideoi eta ere garrantzia ematen diote, eta atal bat ere baduzue, bideo honenaren saria. Bideoklip honenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. Zea Maiz, Corazón de Tango. Vamos a engañarnos y dime mi cielo que esto va a durar siempre. Untza, Odoletan. Jofe eta 440, Handia. Batzutan handia neko sagardoi, beste batzutan txikia y olvido quién soy. Espalak, Kontran. Eta Olatz Salvador, eraman nazazu. Eraman nazazu zurekin.
Gaztea. Horni badu nire favorito, baina ez dut esango. Bai, favorita, imaginatzen dut, bai. Imaginatzen dut. Bueno, ikusten duzue, nola dagoen euskal panorama, oso zaila da aukerata, nik aukeratu beharko banu, benetan zaila izango litzatekeela. Ikusiko dituzu egun hauetan artistak sare sozialetan botua espero dut. Eta, bueno, jarraitzen dituzuenak, egin kasu eta sartu EITB+/Gaztea egunean. Pentsatzen ari nintzen, asteburuan Goia sariekin gertatu den bezala, aurten oso maila ona egon dela, eta orduan batek irabazi edo besteak, hortxe beretsu, ez, bazenekiela gehientsunek merezi zutela, Gaztea sarietan ere antzeko zera gertatzen dela, ez. Ez da ikusten, zerrendatuak osatzeko puztu duzuenik inungo kategoriak. Ez. Gainera gertatzen da justo kontrakoa, ez, aurrekoan, 2008koan, irabazle nagusiak izan ziren Izaro eta Zetak. Aurten, Izaro badago izendatua, Zetak ere bai, baina, bueno, ez daukate garai hartan zeukaten momentua, diskorik ez dutelako atera momentu honetan. Baina igual datorren urtean, bai, horrela, dana ziklikoa bat. Eta ere berean ikusten dugu hori, ez, badaudela izen berri batzuk, segurazki orain dela 10 urteko sari banaketak ikusi eta orain ikusi, igertzen da ere, batetik estiloak eta ireki garela, ez, beste iturri batzutatik ere egaten dugula. Gaztea beste bat da, gizartea beste bat da, euskal musika industria beste bat da, orain taldeek badaukate kanpora joateko sekulako inoiz baino errestasuna ez, baina bueno, inoiz baino errestasun gehiago bai. Eta hori ere nabaritzen da, beraien backgroundean, eta en fin, jo badute, ez dakit, Groningenen edo Polonian edo dana alakoa, beste publiko batzuk esatzen dituzte, eta beste publiko batzuek ere ezagutzen dute euskal musika egiten dela, en fin, horrek aberazten gaitu guztiak, ez? Ez dakit, sail guztiak ere beretsuak izango dira, honek behar bada badauka beste pixu bat, ez, eta da bakarlari edo talde honenarena, suposatzen delako, bat honena denean, arek ere izango dituela, bideoak, abestiak eta disko oberenak. Bada sari potoloa. Bada sari potoloa, sari potoloan potolorik baute den. Talde edo bakarlari onenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. ETS. Guretzat, gorde ditut musu eroenak. Izaro. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. Zetak. Zeruan irria zoruan dantza. Verde Prato. Eta Bulego. Suzko errobera bihurtzen gara. Hortxe, Errueda ibiliko dela, suzkoa da bola hori, gero hitz egingo dugu, bola hortaz, suzko bola hortaz, bere arrazoiari izango du, ikusten duzu gaur koloreare ia proposa ekarri dudala bola horretaz hitz egiteko, baina hortxe, artista honena ez? Izango da sari garrantzitsuena, hauekoa. Eta, bueno, hautagaien artean, pasan urteko talde eta bakarlari entzutetxoenak. Eta hortxe gongo da. Aber jendeak ze botatzen duen, ez dago gure esku. Ematen du, aitzaki hain naizela ni kanpora begira, ez? Aldrebes, ari gara jendeari deitzen, bere gogokoa duten horren alde bozka dezatela. Gero ez dela, bakizu demokrazian zegertatzen da. Zuk bozkarik ematen ez baduzu, eta aurrekoek bozka ematen badute, arek irabazita, gero jatzek ez du balio. Zelen esan duzu, jaipa sortu behar dela, jeita ez dugu nahi, ez? Eta euskal musikan gainera ez dago jeitik. Badago behintzat azpiti joaten da, eta ez garanteratzen. Baina, Batu izan dugu klasikoak direla, beste batzuk badira, etorri berriak. Eta zorionez, saionetatik bakarren batzuk ere pasadira ikusi dugu ze ilusioarekin etorri diren lehenengo diska desapean dutela, eta haiek ere badute bere sail propioa. Talde edo bakarlari berri honenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. Olaia Intziarte. Beklasekoa izatearen konplexurik bat ere. J. Martina. Merina Gris. Bengo. Eta Txope. Hoietako batzuk gainera, Gaztean maketa lehiaketatik pasatakoak. Bai, maketa lehiaketako aurtengo irabazleak, tartean, eta irakurri nuen sare sozialetan jarri zutela oso graziosa izan zen gainera, zelan beraiek egongo ziren oso jokos kanpo, ez da, bertan. Euskal artista asko eta beraiek ikusten zutela beraien burua pixka leguz kanpo, beraiek ja izar batzuk dira. Claro, eta uste dut horrek balioan jartzen duela, inzuten ere maketa lehiaketak duen bertuteetako bat, ez? Azkenean bultzada ederra dela horietarako. Eta sari hau izango da, niretzako ere... Lehiatuenetakoa. Bai,
eta bultzada handien ematen dien saria. Irabazten duenak, igual urrengo urtean, edo 2 urte barru, edo 5 urte barru, egon daiteke saria handiago baten. Esan dugu, artistak bozka eske hasi beharko dutela. Eta nahi patu, nik suzko bola bat, sarien iragarkian ere, alaxe suzko bola bat ibili da, eta orain urte berriakin batera beste iragarki hau ere botatzen duten. Gazteok ez dugula entzuten. Hori diote. Ba ondo, ez da? Orain iritzia ematen dugu. Parte hartzen dugu. Hitz eta hitz aritzen gara. Eta dantzan, eta barrez. Argazki bat. Mezu bat. Like eta match. Gazteok ez dugula entzuten. Ba ondo, ez da? Gaztea, nahi adina. Gaztea, nahi adina, eta gaztea entzuten dugunok ere, ahots berriak entzun dugun nola esaten duen, dagoeneko gaztea ez dela irrati bat, uniberso bat dela. Ez dela irratia bakarrik, irratia ere bai, noski, baina unibersoa. Eta unibersoan barrena ibiltzen dira astroak, izarrak, asteroideak. Inoiz ez dio utziko gazteak irratia izateari, hori oso argi daukagu, eta beti izango da guzti honen bizkarrezurrean dagoena, ez? Baina, bueno, guk oso asumituta daukagu erreakzioan eta gaztea gauza piloa direla. Ez bakarrik irratia, eta irratia egiteko beste modu batzuk direla ere bai. Sareetan gaude, YouTubeen gaude, 1000 modutako, 1000 moldetako edukiak egiten ditugu. Audioa ere bai, baina audioak ez digu albidetzen gure publiko guztietara heltzera. Eta orduan beti izaten duguna, audientzia ezberdinetara, modu ezberdinetan heldu behar gara. Bai, bakoitzak badu bere publikoa ez, bada autoan doala irratia entzungo duenik, bada podcastak entzungo dituenik eta ikusiko dituenik, ze hor ere lan itzela egiten ari zarete, joko onarekin, eta zulora eta bezalako lanekin, eta ez? Bai, en fin, saiatzen gara beti konsumo harineko kontuak ematen, eta podcastak ordu erdikoak izaten dira, ze, bueno, bestela produkzio aldetik eta joaten zaigu ere bai, eta, en fin, azten gara izketan, eta askotan bakizu nola di joan hau. Baina bai... Eta gero sare sozialetan lan itzela, eta uste dut hori gehientxonek ere azpimarratzen dutela, ez? Challengeak direla, edo artisten beste aurpegi ez ezagunago batzuk eta ezagutzeko modua ere bertan topatuko du, jende asko eta asko. 30.000 jarraitzailetik gora dauzkagu Instagramen, eta 30.000 jarraitzaile atletikek dauka domekero edo zapaturo. Aiko luke atletikek gazteak dituena. Egia zen ez dakizea fora daukan zamamezek, baina horrelako zerbait izango da, espero. Orduan, zifra horietan mugitzen gara, gu, euskarazko edabide bat gara, musika komertziala jartzen duena, eta euskal gazteriari zuzenduta dagoena. Orduan, en fin, perspektiba apur batekin, egiten duguna sekulakoa da. 112.000ko entzule kopurua daukagu, astero entzuten gaituena, azkenengo ziesaren arabera. Gaizki dagoenik esatea, baina egiten duguna oso azpimarratzekoa da. Horixe bai, azpimarratzeko eta ospatzekoa. Eta ospatzeko aitzakia eman diguzu. Bai. Sarrerarik oraindik ez diguzu eman, emango aldituzun, esperantzan, baino itzordua gogoratuko dugu. Martxoaren 2an. Martxoaren 2an izango da, Euskaldunan. Zazpiterrietan. Urban Hallen. Zazpiterrietan. Baina guk aurretik gu saioa egingo dugu ere, bai, hori esan behar dago, streamingez emango duguna, fotokol bat egingo dugu, bertan izango diren bip guztiekin, katxondeo pizkat, guri ere gustatzen zaigulako hori, eta gero Zazpiterrietan galasiko da, eta gero Bulegoren kontzertua handia izango da, Bulegok ez duelako edozein kontzertua egingo, gainera, Bulegok sekulako eszenografia ekarri du, kontzertu berezia izango da, horrutziko dut momentuz, eta ezin duzu galdu. 9:00 amaituko da, osteguna da, Bilbon da, eta... Izango da kontzertua, baina gero galantzear ere, hor lehen pistaren bat eman duzulako, ies egin dizulako, fiten bat edo beste zerbait izango dugu. Sorpresaren bat edo beste izango dugu. Gauzatxoak datoz, eta on zaiteztea di gure sare sozialetara, eta gure webgunera. Gauzatxoak datoz esan, eta bueno... Espektazioa sortzeko, ez? Heipa, ez? Sortu behar dugu, ez? Gauzatxoak datoz esan, eta gero espadatoz, ez da gertatzen. Baina bai, etorriko dira ikusten zatxugulako egunotan, pasillotan tan nola zoaz. Korrika eta buru belarri eta landa, orduan pentsatzen dut, zerbaitetan mintzatari ari zaretela. Seguru gaude ondo aterako dela, Xabi, seguru gaude ondo aterako dela, eta guk ere adi jarraituko dugu, ea nola doazen, eta hemen ere horren berri emango dugu. Eskerrik asko, Gonzel, eta eutxi horri, oain kontatuko diazu zurekin dela. Eta zuek badakizue, bihar ere hementxe izango garela betiko orduan, beraz ordura arte, txintxe bili, eta bizan.